Laister izango ditugu, bandera jasotzera, hurbiltzeko moduan, antolaketakoak zain dira, itxas mila asko egindako jate itxuroso bat ere hementxe da, baserri. Bai, denak erakutsi berdia, holakotan, ez? Bai. Eta guain badirudi, aizia sakarrago dagola, Bai, berriro, bai. Estropada amaitu zarrei egon dela, aizea helikopteru ez da izango, hemen paperak eta denak aireatzen ari ditu, baina seguraldia da, momentuko aize pixka bat atera dula. Baina, bueno, esan berda, estropada bukatuta izan. Hemen dira Oriotarrak, eta badoaz bandera hartzera, Irakoiz Etxeberria patroiak hartuko du bandera, eta posik dira, nola ezpa. Izan dute azken ordutan baserri, albiste txarrori, ARZ Ligan Getariarekin ari diren hiru mutiloiek izandako gora bera, eta izango dira, orain elegiteak, eta bar, eta ekarriko du horre soka luzea, eta horrek seguru mindu dituela gaur San Miguel Liga honetan Oriotarrekin aritutakoak. Baina honeako mindu dituzte, barru amorru hori ateratzeko. Amorru horrekin edo ez dakigu zer gaitik, egia zan kuarrila ederra dutelako, neguan lan handia egin dutelako, dena dagor aipatzeko. Eta lideraren mailota, hortxe da, San Miguelen Liga honetan, lidertza eta lehen bandera Oriorentzat. 12 puntu jadanik Altxorrean, Urdaibai bigarren izan dugu, 11 puntu Urdaibairentzat, Mekosentzat 10, Zarautzentzate 9, Laredok 8 puntu bildu ditu, Castrok 7, Cabo da Cruzek 6. Hondarribiak 5, pentsa, egun bakar batean, lideraren gandik 7 puntura, egungo txapelduna. Hori jotarrak, txampaina pixka baten bilizkatzen, ez gehiagik egan gabe. Marketingari tartetxo bat ematen. Hemen zelkapena, begibiztan duzuena, eta guztiz fidagarria, zehatza, gero 9. Hondarribiaren atzetik San Pedro, 10. Arkote, 3 punturekin, 11. Zumaia eta puntu bakarrarekin Pedreña. Nola eman behar dio Pedreñak buelta gaurkoari? Lan asko eginda, psikologikoki burua hausi gabe, eta aurrera begira gogor jardunda. Hemen dira arraunak goian dituztela, Oriotarrak, zorionak Orio Arraun elkarteko gizon guztientzat, San Nikolas trainerukoa gaur nagusi hemen, eta Zilarra ere, bigarren postua Urdaibairentzat izan da, Euskaldunak Dotore, 3. Mekos eta 4. Zarautz. Mekos eta Zarautz, ez dira ez historial izugarria duten arraun elkarteak, baina hortxe, lanean, gogor, eta orain saria ere bai, eurentzat baserri. Bai, gauza hundirik egin gabeola, lekuzkanpoko gizon itxuro zota, dirutza hundirik eta erabil gabe hortxe, ez? Isil lana alik eta txukunena egiten, emaitzakin bateratuz, eta taldea hori, ez? Oreka mantenduz, azkenian hor daude, ez? Resultatuak lagundu egiten dute, emaitzak hor daude, eta nik uste dute, gaurko estropada oso adierazgarria zen, denboraldi arte, orain arteko neguko lana, nola uretara ekarri emaitzak bat besterekiko erreferentziak eta bar, eta gaurtik aurrera ja gauzak hasiko dira pixka bat finkatzen, batzuk helburutzaz, ia lortuaz jarraitu lanean orain arte bezala edo ibilbide horretan, eta beste batzu gauzasko jatortu berrak eta konpondu berrak, ez? Txampainari tragoska eman, Irakoitzek ere bai, eta baita arraunlariek ere, irudi honekin, Garailaren irudiarekin, Orioren irudiarekin, San Miguelikako lider berriaren irudiarekin, bihar artezan beharko guzti baserri bihar boiron dugu, estropada, bihar beste leia bat izango dugu, Arauza itxasadarrean, baina Koruñako aldetik ikusita. Bai, hemen... Beste leia bat, beste herri bat, beste bandera bat. Atlantiko aldetikan, baina hemen gaudenetik hurbil, eta bitartean turismo pixka bat egingo dugu arabidean, ez? Oso ondo, abesterik gabe harrezazu ogrobetik, Mikel Olazabalen agurri berona. Eskerrik asko eta bihar arte.